Kaixo, hondartza sasoia badator eta sarritan hasi gara entzuten edo aipatzen bikini operazioa. Normalean txantxetan, baina hitz joko itxuraz inozo horren atzean ezkutatzen denaz luze eta zabal hitz egin daiteke. Zein da pisuaren eta osasunaren arteko erlazioa. Are gehiago, argal eta eguzkiak ematen duen kolore beltzarana izatea osasuntsu alda, horretaz guztiaz hitz egingo dugu gaur. Has gaitezen! Ohikoa da argaltasuna edertasunarekin lotzea, baina baita osasunarekin ere. Gaurkoan, Elika Eskola Elikadura eta Psikologia Zentroko sukalderaino sartuko gara. Eta Eli Gallego nutrizionistari galdetuko diogu zein den pisuaren eta osasunaren arteko benetako harremana. Kaixo, Eli. Kaixo. Bueno, zure kontsultara etorri eta esango banizu, uda gerturatzen ari da eta pisua galdu nahi dut. Zer erantzungo zenidake? Uf. Lehenengo galdera zailena behar bada. Zer erantzungo nizun? Zergatikan galdu nahi duzu. Zer bultzatu zaituen erabaki hori hartzera. Lehenik eta behin hori galdetuko nizun. Eta zertan uste duzun aldizugula guk lagundu. Hala ere, pisuak galtze horren atzean jende asko esaten duena da, ondo egon nahi dut. Bai. Zenbateko proportzioa dago ondo egon nahi dut horren atzean osasunarena eta arrazoi estetikoena? Hala biak nahazten dira. Neri benetan keskatzen hauen gaia da gorputz irudiarena. Idei hori beti bueltaka eukitzeak jendeak duenean. Pisua galtzearena. Bai, galdu zergatik. Nik egingo nien galdera da hori, eta egiten diedana da, ze helburuarekin, zergatik, osasunagatik benetan, osasuna edo gorputz argal batean, edo irudikatuta dugun gorputz argal hortan, behar bada osasunik ez dago, eta askotan osasunik ez dago. Eta gorputz gizen batean izan daiteke osasuna, osasuntxua izan daiteke. Bai, baino perfilatuko nuke edo hobeto deskribatuko nuke gorputz gizen hori. Batzuetan, eta orokorrean hemen ikusten ditugun gizen bezala aurkezten diren gorputz asko ez dire gizenak. Iruditzen zait gizartea pixka bat intoxikatuta gaudela, dietaren kulturarekin eta saldu egin dizkiguten gauza askokin. Eta guk dugu irudi bat gure buruan osasuntsua bezala, gorputz irudi bat dugu argala, altua, ez dakize formakoa, osasuntsu bezala, eta osasuna gorputz forma askotan egon daiteke. Gizentasun hori edo norberak uste duena eskeni gizena nago edo hori gizena dago, ez du zertan gizena egon behar. Batzuetan ez da aurkeztu dizkiguten normaltasun forma horietan sartzen. Kanon estetiko ez harago, badago modu bat oso zabaldua gorputz bat gizena dagoen ala ez jakiteko, gorputz masaren indizea. Indize horrek pertsona baten altuera eta pisua erlazionatzen ditu formula baten bidez.
Emaitza 18,5 eta 25 artean baldin badago, pertsona horrek pixu normala duela ulertzen da. 18,5etik behera, pixu baxua izango litzateke. 25 eta 30 artean, gain pixua, eta 30etik gora, obesitatea. Horren arabera, metro bat 70 neurtzen duen pertsona batek, 54 eta 72 kilo artean pixatu beharko luke osasuntsu egoteko. Baina indize horrek ez ditu kontuan hartzen, sexua, adina, gantzaren eta muskuluen arteko proportzioa, ez da osasunean eragiten duten beste hainbat faktore ere. Horregatik, gero eta nutrizionista gehiagok proposatzen dute osasunaren ikuspegi zabalago bat izatea eta baskulari gutxiago begiratzea. Hala ere, osasunaren ideia horretan pixuak badu garrantzia, badu pixua ez da. Ze beste parametro izan marko genituzke kontuan? Nik kenduko Pixua nioke ere, bai. horren beste balore pixuari, izan ere, kirolaria baldin bazera, pixatuko duzu gehiago. Beste gauza batzuei begiratu behar digu, ze moduz joaten zera komunera. Nekatzen zera, ondolo egiten duzu, buruko mina dazkazu, relajisten zaizu normal edo mingarria da, badire beste parametro batzuk normaltzat hartu direnak, pertsona argaletan ere bai, ez direla bat ere osasuntsuak eta ez direla normalak eta hortan lagundu behar dena eta elikadurak asko esateko duena hor. Kontuan izatekoa esan duzun hori. Dietaren kultura aipatu duzu oraintxe, ez da? Bai. Harritu nau, zu dieten kontra egotea. Ni dieten kontra nago. Niretzat... Zergatik iruditzen zaidalako mina handia egiten dutela. Eta dieta da jaten duguna, baina jaten duguna oso, ez du zertan izan behar kuadrikulatua, inelastikoa, gogorra, dieta egunerakotasunean egiten duguna da, eta horrek eramaten zaitu zauden egoerara. Dieta ikusten dugun moduan naiz eta dieta osasuntsua izan, nik hemendik aurrera ez dut jango, ez dakiz zer dela txarra. Zer den txarra eta zer den ona ere bai, hor debate asko egon daiteke, baina normaltasunaren barruan osasuntsu jateak eramaten zaitu osasunara, osasuntsu egotera. Dieta egiten dugunean ez da osasuntsua zure osasun mentalerako ez da ere. Zer rigidez hori edo nola esaten da, bai, malgutasun eza horrek... Zorruntasuna. Bai, ez da sanoa, ez zuretzat, ez zure inguruarentzat. Halere, askotan gertatzen da, ez da, erruduntasuna sartzen zaigu tartean. Jan dugu zerbait, eta gero konpentsatzeko beste zerbait egin behar dugu gutxiago. Jan, hau itxi, hori ere, ez da bat ere osasuntxua. Nire gorputzak energia nahiko du eta beharko du pentsatzeko, bihotzak taupadakiteko, birikak intxatuta dizintxatzeko, energia behar da. Orduan, zure gorputza egongo da momenturo janari eskatzen. Eta ze janaria da energetikoena, grasak eta azukreak. Orduan, benetan ari dizu gorputza eskatzen. Eta eskatu egin dizu. Claro, eske behar du. Bai. Beraz, kontrako efektua lortu dezake, estres horrek. Por supuesto. Eta, estresak ere bai, baditu beste albondorioak ere bai. Ze, estresa, kortisola, inflamatorioa izan daiteke. Orduan, eragin dezeke, apurka osasuna galtzea. Kortisola igotzen da, zu estresatuta zaude, aldi berean, precisamente horregatikan, estomakan dauzkagun azidoak ez dire horren azidoak, orduan digestioa okerrago egingo dugu, ez gaude prestatuta, digestioa egiteko estresatuta baldin bagaude. Harreman psikologiko konplexu xamarra dugu, ez? Errudun sentitzen gara, gailetak jaten ditugunean, gero letxuga jaten dugu, gauza, ondorio, nahiko larriak izan ditzake janariarekin dugun harreman horrek, ez da? Bai, eta ikusten da, gero osasunean ikusten dugu, eta horregatikan niretzat dieta egitea edo zaintzea edo, laguntza bila joatea, berdintzaiz harremana duzun janariarekin, beti lotuta jun barko zan, psikoterapiarekin. Kontxo, beste ikuspuntu bat da hori, ez da? Beti dieta, esaten du, ahotik sartzen dugun hori, ez? Elikatzea. Baina burua da zaindu behar dena lehenengo. Burua zaindu behar da, horregatik nire lehenengo galdera zergatik egin nahi duzun dieta, zein da zure motivazioa, superimportantea da. Eta batzuetan, zure motivazioa behar bada,
ez da egokia, eta batzuetan lortu nahi duzun hori ez da erreala. Dieta bat izan beharko luke disfrutatzea janariaz, baina benetan disfrutatzea. Eta ez, denbora jakin batean, ez da? Gu erditxantxetan bikini operazioarekin hasi gara, baina jende asko dieta egiten du, denbora mugatu batera, ez? Murriztu edo... Hori da historia. Egin behar dela dena prozesu baten barruan eta maratoi badela, ez dela lasterka txiki bat. Aldaketa bat lortzeko, osasuntsu egoteko, pausoko prozesu bada. Zer gertatzen da? Importanteena, horrelako egoeretan urgentzia dugula, beharra dugula. Horrelako diskurtsoan nik askotan esaten dut nire pazientengan, ez? Arazo digestiboa dauzkaten pertsonek urgentzia handia dute, ja ez dakite zer egin, desesperatuta daude, baina baita ere udara etortzen denean, pertsona askori gertatze zaie, nola joango naiz, gorputz honekin hondartzara. Berdina da, eta orduan dator urgentzia, beharra... Antxietatea... Bai, eta orduan, gera erderaz esaten dena, presa fácil. Presa fácil ze depredadore asko dago. Eta edo zerri heltzen diogu. Bai, eta bueno, esaten badizute, hau hemen jarrita, flakatuko zarela, bi egunetan, zergatik ez proba ingo dut. Proba ingo dut, bada ez da ere, ez da. Baina behar bada epe luzera, eragin dezake psikologikoki batez ere, kalte handia, baina eske fisikoa ere, bai. Hitz egin dezagun ariketa fisikoaz. Batzuk egiten dute ariketa fisikoa argaltzeko. Testu inguru edo puzzle honetan, ze funtzio du ariketa fisikoa? Ariketa fisikoa oso importantea da osasuntsu egoteko, baina dena bezala, nire gomendioa da beti bilatzea bat gustoko duzuna. Eta ez baduzu gustoko, egintzazu zerbait, oso desatsegina ez dena zuretzat. Indar ariketak behar dira egin, bai edo bai, ze ikusi dugu aspaldian osasunean duen inpaktua oso importantea dela eta oso onuragarria dela, baina kontuz, lehen aipatu duzun konpentsazio horiekin. Kirola egitea konpentsatzeko ez da bidea. Bueno, osasuna biribila eta oso zabala dela ikasi dugu. Eskerrik asko, Eli. Topa egingo dugu. Bai. Irudi hauek munduko osasun erakundearen kanpaina batekoak dira, biztanleria aktiboa izatea helburu duena. Mugimendu bakoitzak balio du, hori da leloa. Izan ere, ondo elikatzeaz gain, fisikoki sasoian egoteko beste oinarrietako bat, jarduera fisikoa da. Gaixotasunak prebenitzen zein arintzen ditu, eta egunerokoan guretzat garrantzitsuak diren ekintzak burutzea ahalbidetzen du. Ariketa fisikoaren onurak jakinak dira, baina batzuentzat ez da erraza jarduera fisikoa egiteko modu egokia topatzea. Zer egin, zenbat denboraz, nola? Jendeak erreferentzia bat izan dezan, munduko osasun erakundeak dio gomendagarria dela astean jarduera aerobiko moderatua egitea, 150–300 minutuz. Hau da, azkar ibiltzea, edota erritmo ez oso bizian igeri egitea, bizikletan ibiltzea edo dantza egitea. Ibili beharrean korrika eginez gero, edota bizikletan, igerian eta dantzan intentsitate handiagoarekin arituzkero, orduan, aski da astean 75–150 minutuz jardutearekin. Ariketa aerobiko horiekin, bihotza eta arnasketa zaintzen dira, baina muskuluak lantzea ere garrantzitsua da. Hortaz, gaitasun desberdinak garatzeko ariketak kombinatzea komeni da. Hala, astean bitan giharrak indartzeko ariketak egitea gomendatzen dute. Horretarako edozein erresistentziaren kontra egiteak balio du. Pisuak altxatzea, gomei tira egitea edo norbere pisua erabiltzea. Gaur egun badakigu muskulu egokia ukitzea osasun aldetik garrantzitsua dela. Bai, laguntzen digulako gure funtzioa mantentzen eta
eusten, gorputzari, baina baita ere, jariatzen ditulako zenbait sustantzia, deitzen direnak miokinak, eragin onuragarriak eduki ditzaketenak beste organo batzuetan. Adibidez, garunean, gantzan, hezurretan, eta abar. Jon Irazusta Euskal Herriko Unibertsitateko Fisiologia saileko irakasle eta ikertzailea da. Ariketa fisikoak giza gorputzean duen eragina aztertzen du, eta bat dator munduko osasun erakundearen filosofiarekin. Mugimendu bakoitzak balio du, guztioi datorkigu ondo aktibo mantentzea, sedentarismotik aldentzea. Aldiz, datuek diote, soilik 20% betetzen dituela ariketa fisikoari buruzko gomendioak. Arrazoi nekotxo daude jarduera fisiko maila egokian ez egiteko. Zalantzari gabe, denbora falta da bat, denbora falta eta da gehien esaten dena, jendeak ez duela. Baina beste batzuk ez dute gustoko, agian ez dute topatu gustoko jarduerarik. Beste batzuentzat, eta hau batez ere pertsona nagusietan ikusi dugu, pentsatzen dute beraiek behar dutena atzedena dela. Ja nagusia direla, lan handia egin dutela eta askotan fisikoa bizitza osoan zehar, eta orain behar dutena da atzeden hartu eta ariketa fisiko egokia ez izatea berentzat. Norbere adintarte eta egoeraren araberako ariketak egitea da gakoa, eta guztiontzako moduko ariketa fisikoak daude. Venga, Joer, prest daude, sentabilegia saltokin, Venga, 3 segundu, 2, bat, venga, ozen, hasi. Bat, 2, ondo, alineatu. Esaterako, irudietakoa denbora gutxi dutenentzako aukera bat izan daiteke. Hit edo intentsitate handiko jarduera tartekatua, konfinamenduaren garaian joera bilakatu zena. 3, 2, bat, descanso. HIIT, zer da? HIIT, High Intensity Interval Training. Zesan nahi du horrek, intervalotan intensitate altuak sortzen ditugula. Normalean, 30 segundu, minutu batekoak izaten dira ariketak, eta bihotzeko taupada altuak behar ditugu. Flexioa prest egiteko, venga, guazen, segi. Ariketa horiek errepikatzen dira, baino segundo tarte batzuk izaten dira baita ere deskanso moduan. Horregatik izaten da intervaloa. Altua eta jetxiten zela. Gora eta bera izaten dizula entrenamendua. Pixkat azkarrago aukezu iteik, venga, pixkat. Ariketa mota honek duen abantailetako bat da, 10-15 minutuko saio laburrak izan arren, onura handiak lor daitezkeela. Baina aurrez apur bat entrenatuta egotea komeni da, edo ariketak egiteko modua eta intentsitatea gure egoera fisikoari ongi egokitzea. Nola egokitu eta zeinentzako. Adibidez, pertsona bat entrenatuta ez baldin badago, ohituta ez baldin badago, sentadillat aulkitik igo eta eseri zutitu. Oso erraixa da. Ohitzen zeanen, hortik aste batera adibidez, egin dezakezuna da, eserri beharrean, justu ikutu aulkia eta zutitu berriro. Hor daukezu ja bi intensitate. Flexioen kasutan, lurrean gaude flexioak egiten, nahiko intensitate handia da, paretaren kontra egin flexio. Eta beste intensitate, lurrean jarri, belaunak lurrean dituzula, eta bultza, zure sofa, aulkia edo zeo zer, eta horrekina nahiko edo. Jazta, bersio oso ona. Dena dela, esan bezala mugimendu bakoitzak balio du. Eta ez da jendea jarduera fisikoa egitera animatzeko esaldi huts bat. Zientifikoki frogatuta dago. Erresuma Batuan 10 urtetan zehar egindako ikerketa batek ondorioztatu du egunerokoan ekintza tartekatuak txertatzeak bizi itxaropena luzatzen duela, ariketa fisikoa modu erregularrean eta antolatuan egiteak adina. Frogatu da, egunerokotasunean adibidez, 4-8 minutu, kementsu, eskailerak igo, autobusaren bilak korrika egin, umeekin jolastu, erosketakotako poltsak modu azkarrean eraman. Horiek egiten dutenak, jasatzen duten bizi itxaropenaren igoera, berdin-berdina dela, gimnasioan edo modu arautuago batean egiten dutenekin alderatzen badugu. Garai batean, aipatzen zen, ezaguna zen, 10 minutuko tarteak behar zeiela onurak lortzeko, gaur egun ikusi da hori ez dela zeharo egia. Eta tarte oso laburrak eginda,
egunean zehar sakabanatuak onura oso antzekoak lortu daitezkeela. Beraz, norbere egoera fisikoa edozein dela ere, denbora gutxi izan arren, eguneroko ekintza txikiak burutuz posible da gure sasoi fisikoa zaintzea. Mugimendu guztiek balio dute. Larruazala gorputzeko organorik handiena da. Bataz beste, heldu baten azalak 2 metro kuadroko azalera du eta 5 kilo pixatzen ditu. Bir sortzeko gaitasuna dauka, iragazkaitza da, malgua eta erresistentea. 24 orduz martxan dago gure organismoarentzat ezinbestekoak diren zenbait funtzio betetzen. Besteak beste, kanpoko erasoetatik babesten gaitu. Gorputzeko temperatura eta metabolismoa erregulatzen ditu eta D vitamina sintetizatzen du. Gainera, azalean dauden nerbio bukaerei esker ukimena daukagu eta azala bera emozio erakuslea da. Baina organ honek bere funtzioak behar bezala bete bitzan, ezinbestekoa da osasuntsu egotea. Su cuidado es fundamental. Azala zaintzea ezinbestekoa da, bat osasunarentzat eta bi gure itxurarentzat. Azala zaintzen baduzu itxura hobea izango duzu, azal osasuntsuagoa, hidratatua, erredurari gabekoa eta daukazu adinarekin badatorren zahartzea duena. Nola zainduko dugu? Erraza da, ez zaio buelta askorik eman behar ere. Hidratazio egokia mantentzea, urtean zehar, eguzki babesa, bereziki, hori izango da faktorerik nagusiena azalaren zahartzean. Azala hidratatzeko erabiltzen ditugun produktuek azalean dagoen ura lurruntzea ekiditen dute eta azala lubrifikatzen dute. Egia da larruazalak bere egituran duen ura gordetzeko gaitasuna duela, baina adinean aurrera egin ahala gaitasun hori txikitzen doa. Horregatik garrantzitsua da maiz hidratatzea. Cuando hidratas la piel, coges un hidratante corporal. Azala hidratatzen duzunean, zure gorputzaren zahartzea hobetzen ari zara. Hau da, azala lehorra dagoenean, sustantzia kimiko batzuk askatzen ditu, eta horiek gainerako organoak handitu eta zahartzea eragiten du. Hortaz, hidratatzeak azalaren zahartzea atzeratzen du. Udaren atarian gaude eta garai honetan arreta berezia jarri behar diogu azala zaintzeari. Eguzkiaren izpi ultramoreek azala kaltetzeko arriskua handiagoa baita. Eguzkizpiak gure gorputzean barneratzen direnean azalak arrisku bat dagoela detektatzen du eta defendatu egiten da. Azalak melanina gehiago sortzen du izpi ultramoreetatik babesteko eta azala ilundu egiten da. Izan ere, melanina gure zeluletan dugun pigmentu bat da, gure azalari, begiei eta ileari kolorea ematen die. Baina azal bakoitzaren ezaugarriak kontuan izan behar dira zaintzeko garaian. Beste arloetan bezala zentzuna izatea da garrantzizkoena, krema etxetik atera horretik ematea, 2 orduro berritzea eta hori baita ere arroparekin, betaurrekoekin, txapela eta alakoekin komplementatzea. Exponerse al sol de una forma saludable implica varios pasos. 1. Eguzkipean modu osasungarrian jartzeko zenbait gako izan behar dira kontuan. Norbere burua ezagutzea. Zure fototipoa zein den, azkar edo motel pigmentatzen den zure azala, edo agian ez zara inoiz beltzen, edo berezkoa duzu beltzaran kolorea. Ondoren, zure fototipoaren arabera, eguzkitan modu progresiboan jartzea. Ni adibidez, lehenengo egunean 20 minutu joango naiz, bigarren egunean 40, eta horrela nire azala progresiboki pigmentatzen joango da, eta babes natural bat izango dut. Baina garrantzitsua da ez erretzea, eta erretzea da larrosa jartzea, eta zer esanik ez oso gorri jartzen bazara, edo babak ateratzen bazaizkizu. Hori bigarren mailako erredura bada. Azala erretzen denean, izpiek kaltea askoz sakonago eragin dutela esan nahi du. Izpi ultramoreek zelulen DNA kaltetu eta eraldatu dute. Erredura bat da azalaren kaltea eta azaleko zelulen
ADN-aren kaltea eragitea. Mutazio horiek eragintzakete azaleko minbizia agertzea urte askotara. Kremek laguntzen dute azala ez erretzen, baina horretarako ezinbestekoa da gutxienez 30ko babes faktorea izatea. Krema maiz ematea, eguzkiak gogorren jotzen duen orduetan eguzkipean ez egotea, eta ez da ordu luzez ere. Babes neurri horiek hartuta zorte pixka batekin ez gara erreko, eta murriztu egingo bitugu foto zartzea, zimurrak, orbanak, biguntasuna eta azaleko minbizia garatzeko arriskua. Gaztetan edo umetan hainbat eta hainbat aldiz eguzkitan erre den persona batek handituta izango du, askoz maizago izango du melanoma garatzeko aukera. Faktore ezberdinek eraginda garatu daiteke azaleko minbizia, baina egun arrazoi nagusia eguzkia da. Kasu horietan, lesioak eguzki izpiekin kontaktu gehien duten gorputzeko guneetan sortu ohi dira. Dermatologoaren kontsultara lagunduko diogu Josebari. Gorputzean dituen orbanak aztertuko dizkiote. Orban horiek dira melanozitoek sortutako orban onberak. Normalean jaiotzetik ditugu eta beste batzuk hartutakoak izaten dira bizitzako lehenengo urteetan eta normalean lehenengo hamarkadetan. Nebus melanozitikoak deitzen dira, hala deitzen ditugu, eta horiek izango dira melanoma garatzeko gaitasuna izango duten tumore onberak. Joseba, pues vamos a hacerte una dermatoscopia digital, ¿vale? Para hacerte un estudio de todos tus lunares. Las personas con ciertos rasgos les hacemos unos controles muy estrictos. Ezaugarri jakin batzuk dituzten pertsonei kontrol zorrotzak egiten dizkiegu. Zer ezaugarri diren? Familian melanoma aurrekariren bat izatea, haurtzaroan erredurak izatea, 50 orban baino gehiago edukitzea, eta azkenik fototipoa, oso azal argia eta begi argiak izatea. Baina batez ere, adi egon azalean orban berriren bat agertzen bada, edo aurrez daukagun baten bat aldatzen ari bada. Ezaugarri horiek betetzen ez dituzten pertsonek, gorputzeko orbanak etxean gainbegiratu ditzakete ondorengoak kontuan hartuta. Lesio simetriko bat asimetriko bihurtzen denean, ertzak baita ere ondo mugatuak ez daudenean, edo aldatzen doazenean, kolore aldaketetan, normalean 2 kolore baino gehiagoko nebus melanozitikoak arrisku gehiago daukate, eta nebus melanozitiko bat aldatuz doanean, denborarekin, hilabete gutxitan aldatzen doan momentuan, hor adi egon beharko gera. Edo, beste kasuan, bapatean agertu den orban beltz batean eta pixkanak aldatzen doan lesio batean. Gaurko saioan esandakoak labur biltzeko 3 aholku udari begira, baina urte osorako balio dutenak. Eguzkitik babestu, osasungarri jan eta mugitu. Bukatu dugu gaurkoz. Datorren astean suak uzten duen azarituko gara. Gedarra, galderak eta itxaropena. Ordura arte, agur!